¡Equipo! ¿Cómo vamos? Bueno, hoy traigo algo un poquitín diferente, que os lo voy a dejar a continuación. Básicamente acabo de salir justo ahora de la radio, vale, estaba en Euskadi Irratia, hablando de un tema que me parece muy interesante y lo quiero dejar en el canal. Todos en euskera, quizá haya gente que no lo entienda, pero bueno, espero que sí, y si no, pues nunca está de menos también aprender euskera. Hemos estado hablando de, básicamente, que hay muchos polideportivos que se están quejando de que hay muchos chavales jóvenes de 14, 16 años que están yendo a entrenar con una técnica pésima, o sea, pésima, y bueno, que van a coger ciertas medidas, y me parece bien, tío, porque al final es lo que os digo siempre y es lo que yo comento en el vídeo, que entrenar es bueno, tío, y tener una vida saludable me parece brutal. O sea, a mí, sinceramente, ya sabéis, me lo ha dado todo, pero tenemos que darnos cuenta de que tenemos que hacer las cosas bien, y no es solamente voy a entrenar y mover kilos, sino aprender a entrenar y crear un estilo de vida. Porque si yo, por mucho que entreno, y esto lo digo justo ahora, y luego no recupero o no tengo un estilo de vida acorde a ese entrenamiento, tengo muchos boletos para lesionarme y sobre todo para no conseguir resultados, ¿vale? Simplemente eso, y luego hemos estado un poquitín hablando del tema de llavos también. Os dejo aquí y a ver si os gusta, ¿vale? Se agradece mucho el apoyo para que sigamos creciendo en el canal, tío. Gazteak eta kirola, multikirola, eskola kirola, ariketa fisikoa egitera animatzen ditugu gaztetxoak, baina euren praktikek kezka ere eragiten dute, batez ere, Ainhoa esate baterako gimnasiora joaten hasten direnean. Bai, azken egun hauetako albistea zena da, Bergarako Agorrosin kiroldegiko arduradunak, adibidez, kezkatuta daudela, 14 eta 17 urte bitarteko erabiltzaileek gimnasian egiten dituzten ariketekin eta dinamikekin. Eta kezka hori kezka horren ondorioz, oharra ere bidali diete gurasoei, seme alabekin hitz egin dezatela gomendatuz. Paulo Azpiazu dugu hemen, Miramongo estudioetan Azpiazu Fitness, kaixo egunon, Paulo. Egunon, bai. Ariketa fisikoak, zure bizimoduan, dezenteko garrantzia du, alaxe ezagutu zintugun, sare sozialetara fitnessen inguruko bideoak igotzen, zu gimnasiora joate altzara? Bai, ni gimnasioa, mila segitzen amalau homoz urtekin entrenatzen, eta hori dakatok eta sortzi, hasik imagina oso bat urte basau dian, eta hola, paroirik ez dut hauk inoiz, bai. Entzun duzu, Bergarako gimnasioan hartu edo kirolegien hartu duten neurria, zuk zikusi duzu gimnasioan? Nik esango nuke asko igual aldatu indala, bai. Ni asinitzenian entrenatzen, pues oindala... Amala urte, ja. Gazten izango zinen egia. Bai, ninetan gaztienetakoa, eta nik uste ez egual hainbeste moda moduan jendia gimnasiora juteko. Orduan, ni bai nintzen pertsona bat, hasiera umetatik indarra asko gustatzatela. Orduan, hasi nintzen nian gimnasioan, pues ni sartzen nintzen YouTube-en. Eta ikusten nuen, sobretodo, YouTube-eko bideuak, lehen zeren influencerrak, eta eren bideo bat igotzean ertako zen, ostia, ostiraletan itxo nintzen hau bide hori, pues ikusteko eta esprimitzeko, haber zela enbiadian ariketak, no? Gaur egunean ikustotena da pixkat, daola oso modan. Osa, gaur egunean gimnasiora ez dena juten, dan ertako dago superondo. Porque ni gainera entrenadoria naiz, eta nina gotena jendiak ba aukitzea fiziko hon bat, eta entrenatzen ikastemean. Ikustot daola problemia asko, jendiak nahi dabela gauzak oso askar. No, pixkat aldatu da epoka hori, lehen basakigula nik ustot lanaz esan, gaur egunean nahi dudana oso askarritxia. Eta gero igual bebai, izan lehike sobreinformazinua. Porque lehen igual YouTube eran sartzen zinean, eta ostia, zeren bi bideo, eta nik ikusten itxuan ordu beteko bideoak. Gaur egunean TikTok, Instagram, da hola, bideo mordua, baina nik ustot hainbeste da honez, jendiak ez dabela baloratzen, eta ez dabela hartzen igual ratu bat ikasteko gauzak. Hori esango nuke nik asko. Zu, horren gimnasioa joaten zarenean, 14 eta 17 urte arteko gazte asko ikusten alduzu. Eta ikusten dituzunak, zuzen dabiltzala iruditzen zaizu, edo aldutena egiten dute? Bai, nik esango nuke, nik juten izan gimnasioa gutxenez, da Hurbileko fitness park. 14-16 urteko gazteik ez dut gehiago ikusten, porque nik esango nuke daola filtro bat jarritza. Usto eta 16 gora, baina egisa da polideportibo askotan, porque nik akorduak, ania zen izanean 14 urtekin, eri esusten lagatzen gimnasioa juten, Lizarran. Prohibiduten akan, oza, sarreria zen 16 gora. Eta haitxe biltze zen, ez igari izan da, eta bueno, erotzen, bueno, ikusten jako gaztiai aktitudiak inlagain sosten sartzen. Megizan ikustot poli askotan, ba igual, eta gite, Donostiako polideportu, ez dagoen beste filtroik, no? Porque behin sartu alza o itxendozulako beste kirolen bat, o lo que sea. Bai esango nuke polideportu basutan ikustotela gazte asko teknika oso txarrakin. Baina oso gauza raruak iten da.
artian teknika asko txarra, porque igual makina bat geizki txemo zu bueno, baina peso libreko ariketak itxen behitzu zu geizki, barrekin o mankuernekin, da gaur eguneko polideportibuak dean super sarrak, son como de antaño, ez dago izan materialik. Orduan, ariketa horrekin teknika txarra itxea da super peligrosua, tio. Indarra ariketa zari gera, ari gara, indarra ariketa hauek, oker egin ezkero, Paulo adibidez, ze eragin izan dezakete? No, ariketa geizkitzia da un peligro, porque sobretodo gerrisa eta lumbaretako lesinuak izan aldia, basikamente de por vida. Porque nik behak ordua dakat, ni hasin izanian beti gustat jaten ondo ikastia, baina batzutan elego esaten dara, no? Norbera, como konparatzen gazko, nik ustot gazte asko jo, neri berdina pasatzen jaten, diala asko influenzarrak. Porque nik besarietan lan itxendot, baina nien no sartuta como en el perfil de influenzar. Neri guztetan gata enten hor online, eta nik sortzoten kontenidua sarietan da erakusteko. Partzen dena da influenzer askok, esango nuke, hau pixkat, jendia konturatzeko igual nundik datorren arazua. Gaztiak ze konparatzen dira, beste bera baino hamar urteko beste tipo bat ikusten dabe, kriston gorputzakin, da beran entrenamentuak alkau itxen dabe, eta normalian influenzerrak sarietan ez dabe ekonomikamente dirua etaratzen jendia entrenatziakin, sino igual suplementuen kodigo bat promozionatzen dabelako, eta erak ez dabe esplikatzen bideo askotan ariketak zelain, ez dabe inkulkatzen mensaje hori. Inkulkatzen dabe gehixen bat, eren egunerokotasunak grabau. Ulertoz orduan, ikusten dabeen gaztiak normalian kopia huitzen dugu. Baina, eta kopiatzen dugu beran entrenamentuak. Osa, nik betik askotan ez, nire entrenamentuak ezin ditzu inokin. Nik jatzotzen duten moguan arrisa zingo dugu jaso amasei urteko gazte batek, no? Porque apurtu ingo da. Baina bai, lezinuak izan aldia, pues hori, gerrixetako lumbarra jodidu, porque nik behauk itxana hori, eta da puta da bat. Porque gero, inkluso kaltzetien bajartzeko, egon alza urte guztia oso jodiduta. O tendinitis, o, sabes? Bai, alazne, ala ere, egia da, eta gazteak direnean ere esaten diegu, ez da? Bizitza osasuntxu bat egite aldera, kirola egitea komenigarria dela, baina gero, era berean ere, beraien oso gainean gaude, ez da? Paulo, ez dakit zerbait gehitu nahi otu duzu, alazne, kesan duen horri, zerbait gehitu nahi? Ez, ondo ikustot, berak ez eta bena. Ikustot hori, importanteena dela, eske biada, konturatu biada gimnasiora jutea dela prozesu bat, eta da bizkat bizitza estilo bat sortzi, eta bakarri gimnasiora jun, pesak jaso, eta jarraitzen lehenko bizimoduak, no? Dan egon bidea entrelazauta moguen, osea, entrenatzia da oso ondo, baina konturatu biada entrenatzen gara zenean bebai, gara zela gorputza jartzen un modu de estres, osea, gimnasioan ega asten, itxendo gorputza estres hau. Otoan, gero ez baldin bada bai alimentatzen ondo, deskantzua, horretxik, biada da zirkulo bat. Jente asko igual entrenatzen dago oso hor, baina gero igual ez dago jan behitzen ondo. Orduan, ezke horti dator problemia. Osea, ez badu bilin badu errekuperatzen apurtzen duguna, horti gero datoste lezinuak. Nik usteo dala asko inkulkatzia gazti, dala bizimodu berri bat sortzia, eta entrenatzia do super ondo, eta niretako pesak itxen niri mea dau todo. Osea, zabaldu ostatiak aspektu guztietan. Bai fizikoa, baina danian, lanian, eta konfiantzan, gimnasioara jutean niretako da base, baina ikasi beha ondo itxen, tio. Ez arrapastak eta korrika, eta gaur egunean, danelako mensaje asko, nahi dugula dana askar, nahi du dana, sabes? Eta hori bizkat aldatzea, no? Ez ki, inkluso konzentratzean ikustot gaur egunean, dala askokin bezaia hua, lehen baino, sabes? Porque ez ki, dao jendia bebai gimnasio man, dao mobilakin. Osa, ulertu bida gauza bakoitza, nik usto zetarako dan. Osa, zizek jun gimnasioan mobilakin, gero batein berbetan, gero harik eta ugezkin. Ba, alazne agirre zabalaga, Atloneko kirol instalakuntzatako zuzendari eskerrik askoa azalpena begatik. Paulo, esan dugu, gazteak sare sozialek asko eragiten dietela, gaztei, ariketa fisikoa egiteko orduan, zu prestatzailea zara, esan duzu online entrenatzailea. Sare sozialen atzaparretan erori zara, nor da Amadeo Llanos? Llados, barkatu? Bueno, Amadeo Llanos niretako beti izan da hasieratik gutxienez, porque nio neiz entrenadoria, baina esan dutxu eta hasieratik hasi nintzela ni fin desian entrenatzen amala humo zutekin. Nik behar izan dut ratxa luze bat, nire bizitza izan da, hori lehenko ni atleta moduan hasi nintzen, enamora hui nintzen, bizi estilo honetan. Udan edo zen puntu batera, nik esan egala, ostia, nire eman dozta hainbeste honedanak, komeni jatela jende irakustia, no? Erakustia nik zela entrenau, zela jan, zela bizi, eta Llanos nire baino lehenago izan entrenadore moguan lan itxan. Osa, niretako izan zen como una inspirazion, porque nik berai jarra izan zen YouTube-en, bera izan zen nik gaztian izaneko beran bideuak, tatik nik asko ikasi naban teknikia. Pasau da, nada, Llanos izan da betik entrenadore bat, osa, beti izan da un entrenador online. Ni izango nitzan moguan, baina beran personalidadiakin. Pasau da, nada, beran marka personala eta beran izatia aurrera jundala,
eta inda como transformau. O sea, transformau san punto batetik, pues san, ya pasau san como a una nueva faceta. San seban, bueno, ni naiz entrenadoria, oin erakutzikot, beste entrenadorer, beste batzui entrenadoria izatera. O sea, erakutzi biharrian beste batzui aldaketa fisiko bat itxen. Orduan, esango nuke, pues, hasiera batian zala entrenadore normal bat, baina oin da fusionau, eta nere uste pues, burua junjako, pues, con todo esto del desarrollo personal, diruakin, progresuakin bebai, pues, lehen sakan humildade hori galdu indau. Ez dakit oso ondo zela deskribidu, porque asko dakat berana berba itxeko, porque nik ezautzen do toindala urte askotatik. Sin más, beran eskuetan jaustiena pasokatena neri hasiera batean asko lagundu zostan, da ni hona etorren ez muen ezautu ezta zuen modu batean, ikustu zuen zelako nahi zen, jode, pues, eta bendik bi urtera etortzen ez, eta totalmente aldatzen ez. Baina zuek gelditzu zaten ere fase eta honekin, eta no, Paulo da beste mugu batekua. Ba, neri pasokaten hori, hasieratik nik beran kurtso batzuk erosin itxuan, asko lagundu zosten, baina oin bilakaera bat aukidau, no? Porque mundialki birala inda, eta berak bet diru gehiago etaratzeko, pues, inda bena, nik esango nuke pues, diruakin solatu inda. No, baina, entrenatzaile izatetik aparte, zure egunerokoan ere eragin du, ezta? Bere aginduak jarraitzeak zertan eragin dizu zure egunerokoan? Ze hor ja ikusten da beste aldaketa bat, ez? Ba, izela esango nuke, ba. Nik esan leike sekta baten barruan hona izela. Osa, niri burua asko jandozta, ez da bakarri beran kulpi, osa, ni be me dejau llevar, no? Geixen bat, berak laguntzeko modua dakana oin gaur egunian ez da lehen erakustezo amua, no? Lehen beran ajuten zinan eta erakustezo txun pertsonalki, pues, zela sortu kontenidua, zein bia dozun, ozea den entrenadora bat izatea, zela lagundu dozun jendia, baina oin berak simplifikau da oain beste beran prozesua sortu da bela, danak linealki oin biharrian jerarkixaban modua, no? Eskalon hau indau beran negozioa. Orduan, beran grupuan sartze zanean, konturatzeza poliki-poliki zare zela beran manadan sartzen. Osa, berak sortu dugu como una tribu aparte de la vida real, esango sana. Gureto zu, ez da, bizitza normala dan hogare eta berak erakusten dugu, sino berak beran mundu pertsonal bat sortu dugu. Eta ni poliki-poliki junaiz beran sare horretan sartzen, eta konturatzeza, pues poliki-poliki bera doiela zure energizia, zure personalidadia, zure dirua, eta zure gauza asko absorbitzen, eta hori da berak dakan modua oin negozio aurrera taratzeko. Diru aipatu duzu eta bere webgunean irakurri dugu hilean 1.000.000 euro irabazten duela. Online bidezko coach gisa eta galtzaile izatetik irabazle izatera lagunduko digula eta zuia atera zara erabat. Bai, a ber, nik esango nuke dirua irabaztia ez dela txarra, sabes? Osea, zuk zure negozio baldin bakazu eta lan egiten baduzu, pues dirua da erremintxo bat eta nik uste danon nahi dugula dirua ukitzen, no? Baina problemia diruak ime bai ni konturatu naiz, dirua ez dakasunean, eta kasula problema batzuk, eta dirua aukitzen dozunean, datostela beste problema batzuk jende asko ez dakixela. Udaren, berai burua jujako diruakin, absolutamente, porque milioi bat irabaztia, hilabetean dauna burrada, dago jendia etaratzen da bena, baina zela etaratzen dozu diru hori, porque konturatu behar, beran negozioan, bera daula bakarrik. Zela pertsona batek, berak bakarrik, eta araldau milioi bat, jakinda zerbitzu bat ematen da biela. Pues, ez de kajon, ematen da ben zerbitzua, que es pésimo. Porque ezin dozu pertsona batek ezin dau lagundu milaka pertsona eta zerbitzuen bat eman. Duan, berai paratakuna da, marketinga itxen dabela, oke, ez una bestia del marketing, eta ni benaiz txarra, baina jakin bia dozu, morala dagoela erditxik, eta tope bat da honien laguntzeko, pues esan bia dozula, listo. Berak hartu itxen dugu jende gehiago, hartu. Orduan, pues hori paso da bizar. Ba, Paulo Azpiazu, zuk zurean segitzen duzu, Azpiazu Fitness, eta bai. Plazetan ere bai, ez da? Bai, untxe berri bat zinez harri txakin, así que... Noiz duzu horrengoa? Dakau esibizinua Bergan, eta hon bengoan txapelketa badakat ustot 26an. Bai. Ba, Paulo Azpiazu eskerrik asko, bai gazteak eta gimnasioaren arteko lotura hitz egiteagatik eta baita Llanosekin izandako esperientzia partekatzeagatik ere. Eskerrik asko zuei, mi esker. Oso ondo! Bai, bai, bai. Eskerrik asko zuei.